Kaixo, gaur prestatu behar ditugu arrautz bete batzuk, galuzearekin eta antxoekin, eta korobesten beste egun batean egoz egin dituen arrautz batzuk. Bueno, alde batetik egingo ditugu, marinatuko ditugu antxo batzuk, eta beste alde batetik egingo dugu barrukoa, atuna, tipulina, piparrakin, arrautz gorringoarekin, perezila eta mayonesarekin, eta beteko ditugu, eta hori izango da errezeta. Bale, lehenengo marinatu behar ditugu antxoak. Hori oso gauza erreza da, eta hartu behar ditugu antxo batzuk, burua eta tripa kendu, eta bota gatza, ura, eta ozpina ere bai. Hau egingo dugu filmatu eta bihar ja izango ditugu ja prest. Kenduko dizkiogu ezurra, olio pizka bat, eta antxoak ditugu ja prest. Bale, eta hasiko gara arrautzak prestatzen. Horretarako, kenduko diogu arrautzei pusketa bat bi bazterretan, eta erditik moztu, eta gero gorringoa kendu. Eta hortik ditugu ja, arrautzak ja betetzeko, eta gorringoa sartuko dugu bol batean. Bol horretan botako dugu ere bai perezi pizka bat, tipulina, galuzea, piparra batzuk ere bai, eta mayonesa ere bai. Eta horrela geratzen zaigu ja barrukoa. Oso ondo, eta hasiko gara arrautzak betetzen, besterik ez. Eta orain jarriko ditugu ja plater batean. Eta jarriko diegu antxoa pusketa banan. Eta orain olioa eta perezila eta jazta, listo. Eta hortze gure platera, gure arrautz beteak, genituen beste arrautz batzuk. Honekin